Noa, horixe da Esne Beltzak kaleratu berri duen bigarren diskoari jarri dion izena. Badoaz, edo hobeto esanda joan ziren eta urrun gainera, behintzat diskoak grabatu alizateko. Jamaika, Beirut, Japonia, munduko bazter ugaritan izan dira, Trikitisaren Oiartzun euskalduna munduko txoko bakoitzeko kultura eta musikarekin nahasteko. Eta emaitza hauxe. Noa da, gehien bat, diska oso bidaiaria da. Eta galdera da, noa, askotan galditzei gute, guain noa zoazte, eta gure bai oso bidaiariak izan da, bagoaz, noa, area noa, pixkat hortik dator. Oso bariatua edo anitza, izango litzateke, Baleno komentatu duguna, ritmo aldetik, kolaborazio asko, kanta ugari, horregatik gehien bat, izango litzateke, ez dakit. Nik uste ditza elkartasuna dela, kultura ezberdinen elkartasun bat, diskantan nahi. Esne Beltzak badu bere estilo propioa. Hala ere, Noa diskoa berritasunez beterik dator. Nik uste, erritmo aldetikan eta gehiago sakondu deula, pixka bat erritmo ezberdin gehiago sartu ditugu, enbalax, horako ez ritmo bat sartu dugu, Senegaleko erritmo batzuk, gero sonidero nazional, guen Mexikon oso ezagun egiten nahi den erritmo bat, pixka gehiago arriesgatu behar nik uste erritmo ezberdinekin, regetoi bat, pentsatzen genulako Euskal Herrian, pixka bat hartze dutela jendia ostea regeton, pixka eta usartu behar regetoiakin hemen sartzen, Euskal Herrian. Nik uste orokorrian horrekin, ausartu gehala gehiago irritmo ezberdin gehiagokin. Teorian, arraroa gerta liteke Trikitisa kanpotik etorritako bestelako musika estiloekin bateratzea, baina arauak apurtzeko omen daude. Nire uste zaila ez da eginin beharreko zerbait, azkenean zuk egite balin bazu eta saiatzen duzea borondate honez eta zerbait majoa egiten jendeari gustatzen zaiola azkenean, Eta azkenean zaila ez dakit guretzako erresa izan da, hau egitea eta oso pozik gaude. Neukitugu kanpotar asko laguntzen hor, eta egia esan oso erresa eta zaigu, ze bereien aldetik borondate asko jarri dute guretzako, eta egia da dena oso errazatea dela, bai abestiak eta bai bereien kolaborazioak. Nik uste bilatu behar dena da bidea, bidea eta ondo enkajatzea bai bat abestiakin. Egia da, kanpoa jute zenean Trikitisiakin dena harritutak eratzen diala, instrumentu hori ze bizilea eta ze keokuk nola hartzen deun, erakusten duen nian Trikitisia, aztegea kantaba jotzen, da taldean behatzi geha, behatzi personak kantatzen Trikitisiakin batea, pixka flipatzen dute. Orduan, hori ikusita, bereieke asko implikatzen dira, Trikitisiakin zerbait egin nahian. Ezabatzen zaituztete, azteko makurtzeko, debekatuz, isolatuz, herria beldurtzeko, gu prest gaude distantzia, musuka laburtzeko, gu prest gaude besarkadaz, kateak apurtzeko, gu prest gaude barroteak, laztanekin urtzeko, sufrimendua argazki hori bat bihurtzeko. Sufrimendua argazki hori bat bihurtzeko. Igandean egon nintzen, Siroka taldeekin etxeirateko abesti berriak grabatzen. Bihotzetik zintzilik izena du kantak, eta pixka bat hitz egiten du argazkiak eta kentzen nahi diala leku guztitatik, eta horrekin beti bihotzetik zintzilik guk eukiko ditugula. Abesti politia, eta, Engarate andoainen grabatu genuen, Engarate estudioetan, da oso giro ona, eta oso ondo gaina abestiak pena merezi du bai.
gaituzu Argazki bihurtu zaituzte, isilarazi zaituzte, itxumututa gorne zaituzte, debekatuta zaude, debekatuta gaude, debekatuta zaude, gaude, zaude, gaude. Argazkiak hormetan zintzintzin zuen irudiak. Kanta daude ez, mezu ugari ez, politikoak, sozialak, maitasuna pixka denetarik dago, eta bueno, azkenean ere ez da bakarrik gure musika eta aniztasun hori ez, gu nahi dugun mezu hori bihari ez. Egin ziguten proposamena Gazte Herriakoek kanta egiteko ez, eta inbartzutela ere festival bat, eta proposatu ginduen hori kanta egiteko, eta guretzako laguntzea arrotasuna askoz ez, eta oso gustora. Bai, esan diskantan abesti asko daude lehendik grabatu ditugunak. Lehengo urtean Donostiko Piratentzako abesti bat atea genuen, dago Gazte Herriakeko abestia, eta orain bai kilometrotako abestia atea dugu. Eta egia da, bai, etorri diala beraiek ez, etorri zaizkigu ideia, abestiak ateatzeko ideia, beraiek etorri dia gure gana. Eta iruditzen zaigu diala gauza batzuk ez ezin diana esan. Bai, pixkat aportatu behar da bai gure aldetikan, eta bai denon aldetikan ez. Nik uste denon laguntza beharrezko da laulako gauzetan. Eta zelakoa da Esne Beltzaren zuzenekoa? Dakagu hemen gure lagun hau, honek sanperrak eramaten ditu eta beti egoten dira gure kolaboratzaile guztiak zuzenean ebai. Naiz da beraiek ez egon pertsonalkian beraiek ez egon, dezeta berak sartzen ditu eta berez hor daude. Hala ere pentsatzen dugu diskoa, formatoa eta zuzenekoa diferente ez. Naiz eta gero kolaborazioak egon ez dugu planteatzen, ingo dugu kanta justo diskoan dagoen bezala, ez? Zuzenekoa igual zuzenagoa izan behar da, eta kolaborazioa sartzen ditugu zati bat, beste batez, gu jolasten dugu horrekin, ez? Beti planteatzen dugu diskoa gauz bat bezala eta zuzenekoa beste bat. Jarraitzaileek haien kanta favoritoa izango dute, baina zein da taldekideena? Ni baditut bat baino gehiago, osea, bat imposiblea da, ez? Bakoitza dauka bere zea, orduan netzako asko gustatzen zait Gazte Herriak eta Gazte Herriak dauden introa ere asko gustatzen zait, gero deixente gustatzen zait Homme de Fin de Couleur, Lurraren rege bat, osea, badaude hola deixente gustatzen zaituela. Bueno, nahi hola gehiena gogoak badago abesti bat, eta bai, gustatzen zait asko letra, da maitasunei buruko letra bat, baina bueno, hartzen duzu zentzu, segun nola zauden, zentzu ezberdinetan. Haien ibilbidean zehar kontzertu asko eman dituzte, baina beste batzuk baino hobeto gogoratzen dituzte. Bueno, gogoratu edo. Behin kontzertu bat eman genuen hor Anoetako gaztetxean, eta izan zen txirrizklas festa bat. Osea, ontzan txirrizklasa gratis. Uste ez dizutela kontatuko nola pasa genuen, hasieran bai oso ondo batea zela dena, baina gero enez gogoratzen. Oso ondo pasa genuen. Zu, guatzea? Ez nahi goatzen. Aurtengo plana da gehien bat, Euskal Herrian jotzea, ze guain atope gabiltza. Eta gero kanpora jutea ere bai, dakagu hor kontzertu bat Londresen, beste bat Alemanian, eta gero kanpora begirare beste pare bat edo hiru ateatzekotan daude. Eta datorren urtean gehien nahi dugu kanpora begira, eta diskoai zentzu gehien noa zetik jarri diogun, ez? Datorren urtean ja bidai gehiago egin. Bilbo aldetik uztailean izango beha Barakaldoko jaietan. Moich na ma confession Immigrante more Beguchi be nation Body sending it out Operation
Berira gasturatzen naizenean Banintzen, ez nintzen iragan aziz egiten Hangotarra oten nintzen honat etorri nintzenean Saltzean ari naiz, kale honteko Saltzean ari naiz, kolorera, kolorera Saltzean ari naiz, kale honteko Saltzean ari naiz, Bai, ez? Ez, gea jo. Bueno, besteik gabe, agur da ikusiko beha kontzertun batean.